Egun ondan hoi, berriro ere, ez da? Jonek esan bezala, nik ingenieritzan zer iten deunez, dual kontzeptu honen inguruan azalduko zuet. Alde batetik, zer egin izan deun orain arte, ez? Eta oin momentu etorri da, lehen jonek esan da bezala, Unibasquek permitidu dozkun protokolonen bitxartez, nolabait, biztaratzea eta izen bat ipintzia permitidu dozku orain arte egin izan dugunari, ez? Ez talako gauza berri bagurian. Dual, izen buru honen pien, geure jarduera, bai? Askotan alternantzia erabiliko niondekan igual terminologia ez nago itxute, baina hortaz hain naiz. Edo ze gauza galdeu. Orduan, gure lema ez, ingeniaritza ikasteko beste era bat. Lehen janek ere aipatu du ez, metodologia aktiboak eta dualak laguntzen do argi eta garbi ingeniaritzak beste era batera eta era aktibo baten ikastera. Guk orain arte, metodologia aktiboak sartzen saiatzen aitu gara, ari gara eta aituko gea, etorkizun baten ere. Gurean oso ezaguna edo guk ere pixkat nabarmendu nahi izan dugu ez, PBL metodologiaren erabilera gure ingenieritzak ikasteko beste era ezberdin bat bezala, eta orain nabarmendu nahi dugu horrez gain dual formatuan ikasteko aukera hori. Titulazioak uste zautzea ituzuela, katalogotan badauzkazue, ez du merezikiagian detailan sartzeak, ez? Badakizue ingeniaritza ikasteko 3 kampusetan aukera dagoela, gradoiko ikasketetan hasi, masterretan jarraitu, eta doktorotza programan ere bukatzeko aukera badago. Detailera sartuko hor daukazue, pixkate eskaintza. 3 alor desberdinetan eskaintzen ditugu ingeniaritzak, alor industrialean, osasun arloan, momentu honetan masterra ere jarri dugula osasun arloan, orain arte graduak genukan, da master ibilbidea ere abian jarri dugu aurtengo ikasturtetik aurrera, ingeniaritza biomedikoa graduan eta teknologia biomediko masterra irten bide bezala, eta energia alorra 3. esparrua bezala. Esaten izuena, hezkuntza eredua metodologia aktiboetan oinarrituta eta guretzako PBL metodologia izan da ardatza azkenengo urteetan. Gure ingeniaritza grado eta master guztietan txertatu dugun metodologia. Ikasleek arazo bati aurre egiten diote, proiektu bat garatuaz, 6 bakoitzean. Proiektu erreal bat. Lehen jonek esaten zuen, duala ere askotan ulertzen dela ez bakarrik esperientzia enpresan, baizik eta enpresako realidadea gelara ekarrita. Honek horren adibide izan nahi izan du, azkenengo urteetan. Aldan neurrian, enpresako problema realak ekartzen ditugu gelara, eta ikasleak horren inguruan lanean aitzen dira proiektu bat garatuaz, periodo ezberdinetan, lehenengo mailan 5 aste inguru, 2. mailan 7-8 aste inguru, eta 3. mailan ia 10 astetara luzatu daiteke proiektu honen iraupena, semestre bakoitzean. Eta masterretan ere 6 aste inguru egoten dira, masterretan ere badaukaguta. Metodologia horrek zer albideratzen du? Ikasleak taldean aritzea, proiektu baten kudeaketan trebatzea, arazo ezberdinei aurre egitea, aurkezpenak egin duten lana defendatu, eta kasu askotan ere, esan duguna, enpresaren realidadeo arazo realak ezagutzea, beraien profesioak zertan aituko dien etorkizun baten, lehendabiziko pausu bat, lehendabiziko kontaktu bat, naiz eta ikasgelan egon. Esan bezala urtean 2 proiektu lantzen dituzte, dimensio ezberdinetakoak, definitu dituzte, implementatu eta defendatu. Piskat bizitza realean egiten dana ingeniero batek egingo lukeena bere lanbidean. Baina ez hori bakarrik eta momentu honetan aldaketa edo klasean egiten dugun honi gehitu nahi diogu beste esperientzi bat. Dual izen burupean izendatu duguna. Lan egin eta ikasi, bixak uztartu, sinergia real hori bultzatu nahi dugu. Ez bakarrik teorikoa, nola itzatearen orain arte PBL-en bitartez egin duguna, baizik eta enpresara joan, enpresan lan egin, hango errealitatea bizi, egunerokotasunean, talde realetan integratu, proiektu realak bizi, gauzak ondo egiten direla ikusi, gaizki egiten direla ikusi, hobetzeko aukerak eskaini, beraien ezagutza, enpresara aportatuaz. Eta hori da bultzatu nahi dugula ingeniaritzetan hemendik aurrera. Orain arte egin dugu, baina orain dual izenburu horrenpean. Orduan, duale ibilbide honek edo duale aukera honek zer egiten du orain artekoa osatu. Ez da gauza berri bat. Guk egiten dugu entrenamendu bat gelan, klasean, 6 proiektu edo PBL hoien bitartez, eta dualak nahi diguna da lagundu, uztartu, orain arte egiten duguna, eta nolabait indartu. Hortarako, konpaginatu egiten dira bi aktibitateak.
Hau da, enpresan ibilbide duala egiten duen ikasleak ez dio PBL-a egiteari usten. PBL metodologia egiten jarraitzen du, bi realitateak ezagutzen ditu. Bai? Esan beharra dago, gure gradu gehienetan, lehen Jonek esan duen bezala, dual ikasketak egiteko aukera badala. Ez da denentzako definitzen dugun ibilbide bat. Hautazko ibilbide bada. Hori egiten ez duenak, beste zerbait egingo du ikasgelan. Bai? Dual ibilbide hontan, gure ikasketetan, bi periodo bezala nabarmentzen dira, bi periodo oso garbi. Bata, gradoko, bigarren eta hirugarren mailan zehar egiten dana, nun, 4 orduko jardunaldiaz, klaseak eta lana uztartzen diren, bai? Eta 4. mailan gaudenean, ikaslea jardunaldi osoan enpresan egoten da. Bai? Praktiketako periodo bat eta gradukaerako lanaren periodoa uztartuaz. Kasu hortan ikaslea 8 orduz dago enpresan. Bai? Aldea hor dago. Bigarren da hirugarren mailan jardunaldi erdiz, goizez klasez da txaldek enpresan edo alderantziz, bai? Eta 4. mailan jardunaldi osoan enpresan jarduten da. Bereiztu beharra dago baita ere, ibilbide duala eta titulo duala. Bai? Ibilbidea hitz egingo dugu lehendabizi, bai? Titulo guztientan aplikagarria dana eta gero tituloa, mekatronikako tituloa da, eta horren inguruan ere komentatuko dugu. Bai? Nola hasten da historia hau, ez? Nola lantzen dugu, nola lantzen dute ikasleek aukera hau? Bueno, gure lana azkenean da ikasleak identifikatzea, ez? Alde batetik, gaitasuna daukatenak lanak eta ikasketak uztartzeko, eta bestetik nahia dutenak, noski. Ez badute nahi, zaila da, hautazko ibilbide bada, bai? Bestetik enpresa dauzkagu, klabeak direna ere hau aurrera eraman izateko, ez? Enpresak beharra dauzkate, eta enpresak gero eta gehiago lan egiten dute gurekin, lehen esan duten, ez? Jonek ere esan dute, ez? Talentuaren kudeaketa prozesu hortan. Orduan, talentuaren kudeaketa prozesu hortan, geroz eta pertsona ikasleez, gazteagoak identifikatzen dituzte kandidato bezala. Zertarako? Denbora hortan, ez? Beraiekin enpresan dauden denbora hortan, ez dut izango beraien erara egin, baina nolabait ez? Bai. Enpresako realidadea ezagutu, enpresako kultura ezagutu, enpresako teknologia ezagutu, dinamikak, eta bazkenean beraientzako kandidato egoki bat dan edo ez ikusteko aukera bada. Ez da bakarriko enpresarentzako, ikaslearentzako ere ikaragarri hona da, ez? Lehen Jene komentatu dizkigun danak errepikatuko dituzke, ez? Danak dira honak, eta gero berak ere komentatuko digu. Orduan, lehendabizi prozesua izateko behar dugu nahi duen ikaslea, eta behar dugu enpresak beharra daukena, ez? Beharra dauken enpresa bat. Edozein beharrek balio digu? Ez. Hau da, behar guztiak filtratzen ditugu, behar horiek titulazio bakoitzerako egokiak direla, perfil hortarako egokiak direla, eta benetan aportazio bat, ez? Balio erantzi bat egongo dela bermatzen dugu, eta hortik aurrera matxina egiten dugu, bai? Ikasle eta enpresaren artean. Hor gelditzen da? Ez. Unibertsitateak ere rol oso importante badauka joko guzti hontan. Unibertsitateak bermatu behar du, hor definitzen dan, matxin horre benetan funtzionatzen dola. Hor lantzen diren kompetentzia ezberdinak egokiak direla ingeniero horren perfil horrentzako, ez du zer gauzak balio. Eta hori guk bermatzen dugu hasieratik, eskaera bat jasotzen dugun momentutikan. Pentsa degun ja matxina egin deula, ikaslea, enpresa, proiektua definituta dago, ikasketa proiektua definituta dago, eta ikaslea badator oronara, ezta? Oronan dagoela, lanean, jardunaldi hortan, martxan hasten da, enpresa ezagutzen hasten da, kompetentzia ezberdinak lantzeko aukera dauka, eta arduradun badauka, enpresaren aldetik, eta arduradun badauka eskolaren kasu honetan aldetik, tutore akademiko bat, eta tutore profesionala, ez da getizen oin, enpresako tutorea dauka, bale? Orduan, ikaslea erdian gelditzen da, eta, enpresa, ikasle eta unibertsitatearen artean, trinomio horrek lan egiten du elkarrekin ikaslea aurrera joan dadin ibilbide guzti hortan. Aurrera joan dadin hori, gero neurtu egiten dugu. Hau da, ikasleak ibilbide hori hautatu duen momentuan, gure kasuan, ikasgai bat hautatu du. Hau da, dual ibilbidea egin ahal izateko ikasgai konkretu batzu daude definituta ikasketa planean. Eta ikasgai horiek, azken finean, valorazio bat o kalifikazio bat behar dute. Hor landutako kompetentzien berme bat behar dugu nolabait. Orduan, 3 elementua dauzkagu, jarraipen bat dago, eta jarraipen hori kalifikazio batekin bukatzen dugu.
bai? Bermatu behar dugu ikasle horrek lortu dituela aurreikusitako konpetentziak, bai? Eta hori egiten dugu 6eko bakoitzean, ez da kurtso osoko neurketa bat, baizik eta 6eko bakoitzean martxan ipini, jarraipena egin, ebaluatu. Martxan ipini, jarraipena egin, ebaluatu, bai? Ibilbide hori gauzatu ahal izateko, lehen Jonek komentatu dituen irizpideen artean, Unibasketik definituako protokolo hortan ikasle horrek benetan ziurtagiri bat lortu ahal izateko bere ikasketak formato dualean egin dituela, kredito kopuru minimo bat egin behar du, portzentai bat, 25% esaten zuen Jonek. Orduan, bueno, ikasle batek hori egin ahal izateko ingenieritzetan, gaur egun behintzat, bigarren mailatik hasi beharko litzake lehen ikaste partekatze hori edo formato dual hori lantzen. Bigarren mailako lehengo 6ekotik. Horrek zer esan nahi du? Ia lehengo mailatik, garbi ez, baina intentzioa auki berdu, bere ibilbidea hortik joango dela hasieratik, bai? Horrek aukera kentzen dio lehengo mailan garbi ez aukanari ibilbidea 3. mailan hasteko? Ez. Aukera dago edozein momentutan ibilbide hortan sartzeko. Baina, gaur egun Unibaskek eskainiko digun errekonozimendu hori izateko, baldintza da bigarren mailatik hasi behar izatea. Gauza batek ez du besteak kentzen, baina baldin eta bere set hortan, o tituluan, azkenean ibilbide dualaren ziurtagiri zeio, ez dakit zer izango den, aukitzeko ibilbide guztia egin behar du. Gauza batek ez du beste egiten, baina hortxe dago. Orduan, esan bezala, ikaslea bigarren eta 3. mailan egingo luke 4 orduz, lana eta ikasketak uztartu, eta 4. mailara salto egiten duenean, 4. mailan gure elementu nagusia gradu bukaerako lana da. Dimensioa, 10 hilabetez, ikaslea enpresan dago, proiektu konkretu bat garatzen, berriro ere, unibertsitatea presente, unibertsitateko tutorea, enpresakoa eta ikaslea daude, proiektu konkretu bat garatzen. Denbora hortan, dualean jarraitzen du, da bere ikasketak enpresan bukatuko ditu aplikazio bat egiten, orain momentu hortar arte lorturiko kompetentziena eta kompetentzi gehiago barneratzen, batzuk indartzen eta besteak barneratzen. Aldea zein da, kasu hortan jardunaldi osoan dagoela. Bigarren eta 3. mailan jardunaldi erdiz, eta 4. mailan jardunaldi osoa, 8 ordu ematen ditula enpresan. Orduan errepikatzen dut, baldin eta ikasle batek, bigarren mailan hasitza, iraile aurrietik, 4. mailara arte, lanak eta ikasketak uztartzen baldin baditu, zeio edo denadalako hori, jasoko du, bere titulazioarekin batera. Ez baldin badu ibilbidea osoa egiten, rekonozimendu hori egongo da beti ere jasota bere espedientean eta bere setortan adieraziko da espreski zer egin duen, zer lan eta ikasketa uztartze esperientzia izan dituen, baina ez du zigilu hori edo rekonozimendu hori lortuko. Hori ibilbideari dagokionez, hau da, aukera bada, ibilbide hori hartzen ez duenak, beste ibilbide bat edo beste ikasgai batzuk, beste kompetentzi batzuk lortzeko aukera izango du. Gero, eta hori grado eta master guztietan, grado hontan izan ezik. Aipatuten eredua, grado eta master guztietan errepikatzen da. Bigarren kasua, eta momentu honetan unibertsitatean bakarra da, titulo dualaren kasua da. Eta titulo dualtzat, ala definitu dugu hasieratik, izan da mekatronikako ingenieritza, gradua. Segatik da titulo duala? Ez delako aukera asko ibilbide bat. Hau da, ikasle guztiak pasatuko dira enpresatik, ezarritako baldintza horrek betetzeko. Hau da, kasu honetan ikasle guztiek aterako dute zeio edo nadalako hori. Ez dago beste aukeraik. Ordu, nola planteatzen dugu kasu honetan? Ikusten duzue, konzentrazioa momentu honetan, lana eta ikasketak uztartzeko aukera horrena 3. eta 4. mailan ematen dela. 3. eta 4. mailan ematen da, berez, ikasleen dedikazioa ordutan berdina da, 3. mailan eta 4. mailako lehenengo semestrian jardunaldi erdiz uztartuko dituzte ikasketak eta enpresan egonaldia, baina 4. mailako bigarren seilekoan gure proiektua, gradu bukaerako lana egingo dute eta periodo hortan 8 orduko jardunaldia egongo dira enpresan. Galdera izan daiteke. Eta bigarren mailan zegatik ez kasu hontan? Logikoa, aurreko kasuan bazegoelako, esan beharra dago, gradoa sortu genuela, espreski publiko bati bideratuta. Da publiko hori izan da heziketa ziklotako ikaslegoa. Zer suposatzen du horrek?
Gu gradu hontan nahi izan dotzau errekonoziu aurretiko ikasketa horrek eta aurretiko esperientzia guztia heziketa zikloak, goi mailako heziketa zikloak egin dituzten ikasleei. Nun dator errekonozimendu hori? Badator bigarren mailan. Bai? Horrez ze suposatzen du? Heziketa zikloko ikasketak egin dituen ikasle batek, lehenengo maila egingo du, batxilergotik datozen beste ikasleekin batera, baina bigarren maila errekonozitu egingo diogu bere osotasunean, aurretik egin dituen ikasketa hoiengatik. Eta zuzenean salto hirugarren mailara egingo du. Bai? Orduan, aurten jarri dugu martxan titulazio hau, lehenengo mailan dauzkagun ikasleetatik, lehen zuke uneko 50 esan dozu, baina uneko 30 bueltan dabil, bai? 37 ikasleetatik 27 heziketa ziklotako ikasleak dira, bai? Eta ikasle horiek espero danak ondo joatea, ez? Kurtsoa ondo ateratzea, zuzenean hirugarren mailara joango dira. Hirugarren mailan beraien eredua lan ikaste partekatzeko, ez? Lanatik ikaste partekatzeko eredu baten emango da. Hau da, kasu hontan goizez enpresan egongo dira eta atxalden eskolan gurekin. Aldea zein dago aurreko ereduarekiko? Kasu hontan enpresan rekonozitzen dizkiegun kredito kopurua dexente handixagoa da. Bai? Beste grado eta masterretako ereduetan guztira, nola esplikatzoten hau egin naztu be? Askolan zaunaiz, baina ez da garbi biziko da, Guk bigarren eta hirugarren mailan lan eta ikasketak gustatzen dituen ikasleei 15 kreditora arte rekonozitzen dizkiegu. Bigarren da hirugarren mailan, bai? Eta gero, laugarren mailan 55, bai? Guztira 60. Mekatronikako graduaren kasuan, hirugarren mailan, 24 kredito rekonozitzen dizkiegu lana eta ikasketak uztartzeagatik. Bueno, ez da lana eta ikasketak uztartzeagatik, baizik eta lanean dauden bitartean, 24 kreditora arteko, ezagutzak eta kompetentziak landuko eta barneratuko dituztela bermatzen dugu. Bai? Eta horren ondorioz, hirugarren mailan 24 kredito rekonozituko dizkiegu. Rekonozitu edo, ez da rekonozitu itxarratzuntzan. Eta laugarren mailan, lehena biziko seiekoan, nun hirugarren mailako modelua errepikatzen den, seieko hortan 12 kredito, bai? Eta bigarren seiekoan 30. Bai? Guztira, beste ereduan dauden ikasleek baino kredito gehiago egingo dituzte enpresan eskola baino. Bai? Eta hau da momentu honetan dakagun titulo dual bakarra. Bai? Esperientzia handi, esan bezala aurten lehenengo maila martxan jarri dugu, abian jarri dugu, ikusi beharra dago pixkat nola dijoan, zenbateraino estrapolagarria izan dekien eredu hau beste titulazioetara. Bai? Beste lurraletako esperientziak daude, bai janek komentatu dizkigunak, edo Alemaniako eredua oso ezaguna da, ez? Baina, momentuz hasi da titulazio batekin, probain daigun, da ikusi pixkateren nola erantzuten digun. Bai ikaslegoak eta bai enpresak, ez? Kasu hontan ere guk enpresari eskatzen diguna da konpromesu bat. 2 urtetan ikasle hori enpresan egoteko konpromesua. Bai? Titulazio batekin hasi gea, ikusiko dugu beste guztietan ere sartzeko aukera ote daukagun. Bueno, gehiagik luzatu be. Eta masterretan, lehen esan deun iguala. Enpresak esan duen bezala, egitura hontan rol klabea dauka. Alde batetik ikasleak jaso behar dizkigulako, nolabait, ez? Edo bere instalazioetan izan behar dituelako, baina, enpresak ulertzen da, beraientzako estrategi badala, ez? Talentua barneratu, ez? Eta, pixkat bere hortara egiteko aukera badala. Enpresari ze suposatzen dio? Ikasle bat aukitzea urte osoan zehar, goizetan edo atxaldetan etorriko zaiona. Ez da Frantziako ereduan bezala, non 3 hilabete enpresan eta 3 hilabete eskolan, baizik eta egunero dago enpresan. Hala testeatu gendun, eta zidurien hori zala, enpresen nahiago zutena, ez? Presentzia konstante bat ikaslearena. Enpresari koste bat ere suposatzen dio. Ikasle guztiak bekatuta daude. Hitzarmen bat sinatzen da, unibertsitate, ikasle eta enpresaren artean, eta ikasleak beka kontzeptupean diru bat jasotzen du. 500 da piko euro graduan, da 600 bueltan masterrean. Jardunaldi erdi hortan enpresan egoteagatik. Aparte enpresa, gizarte segurantza eta seguru osagarri batzuk ordaindu behar izaten ditu. Hori izango litzateke, gradoko 2. eta 3. mailako eredua.
karrera mailako proiektura iristen garenean, iraupena esan duen bezala luzatu egiten da, 10 hilabete dira, eta jardunaldi osoan ematen du enpresan. Eta guzti honegatik esan duen bezala ikasleak errekonozimendu akademiko bat dauka, baldin eta ibilbide guzti hori egiten baldin badu, bigarren mailatik hasita, zigilu hori lortu ahal izateko. Bai? Graduan, kredituen 25% dagokio, errekonozimendu hori, eta masterrean gutxinez, 30 kreditotik gorako errekonozimenduak dira, kasuan kasu. Eta noski, hau guztia ez dut talka egiten, hone guztiak ez dut talka egiten, ikasle batek atzerrian bere proiektua egiteko aukerarekin. Hau da, dual ibilbidea hartzen do ikasleak eta ezin du nazioarteko esperientzi bat izan? Ez, osea bai. Ez dakit ez galdetu duten. Bueno, bixak inditzazkela esan nahi dut. Vale. Orduen, de hecho, enpresa asko kezkatzen digute, ez? Gero eta enpresa gehiago dira, beraien instalazioak ez dituztela bakarrik gure inguruan, baizik eta atzerrian ere planta dituztenak. Orduan, aukera bat bezala ere ikusten dute, ez? Ikasleak beraiekin bigarren eta hirugarren mailan egon, eta gero laugarren mailan segatik ez, beraien plantara bidali munduko edozein lekutara. Eta hori planteagarria da, eta onargarria da eredu dual honen barruan. Datu batzuk situatzeko zertaz aigean. Esan bezala dual izenburu horrenpean ontsa hasten gara, baina historia dakarkigu atzetik, ez? Aurtengo datuak, ingenieritza graduetan, ez? Bigarren mailan gaur egun, kosta egiten da bigarren mailan gehiago ikasleak sartzea, ez? Pentsatu 19 urteko ikasleak direla, batxilergotik etorri berri, realitatea da, aurten gure kasuan 20% inguru, ez? Ikasleen 20% inguru dabiltzala lana eta ikasketak uztartzen. Oso datu hona, azkenen urteetako datu honena da, egia esan. Baita, bode titulazio batzu, 20% bueltan dabiltzala, ez? Informatikan gradua, antolakuntzan edo eta mekanikan gradua. Hirugarren mailan egoera ja ezberdina da, ikasleak gehiago animatzen dira, ez? Pentsatu ere ikaslentzako aukera badala programa hontan sartzeak, nolabait proiektu, ez? Karrera bukaerako proiekturako atea zabaltzen dizki. Ikasle askok ere nahi izaten dute, enpresa baten atea jo hirugarren mailan, eta gero bertan proiektu egiteko aukera ikusi, ez? Enpresa hori interesatzen zaielako 1000 gauza medio. Orduan, hirugarren mailan ja 40%, dira ikasleak lan eta ikasketak uztartzen dituztenak. Eta titulazio batzutan informatikan adibidez 82%. Osea, ez duna nahi ez duiten, baina nahi dunak egiteko aukera daukela, ikusten dugu. Eta laugarren mailan esan duen bezala, gure eredua da azkenengo, betidanik ez, gradukarako lan guztiak enpresan egiten dira. Eta enpresan ez baldin badira, enpresarentzako dira. Entzungo duzu igual, ez, nire tokatu jata proiektua eskolan, ez? Unibertsitatean eitxia. Unibertsitatean zaude fizikoki, baina egiten ari zara lana enpresa bati bideratuta dago. Bezero badago atzetik, ez? Azkenean, ez zaude bere instalaziotan, baina proiektua garbi eta garbi aplikazio proiektu bada nun enpresa badagoen atzetik. Eta masterretan ja, modalitate honetan dauden ikasleen kopurua ikusten dozue. Lehenengo mailan 130 bueltan, gehiengoa baita ere, bai? Sistema txertatuen masterraren kasuan ere 193. Berriro ere nahi ez dunak ez duiten, baina nahi izantezkotan aukera badagoela. Eta bigarren mailan masterrean berriro ere, graduko laugarren mailako eredua errepikatzen da. Egia esan, momentu honetan ikusten dena da, enpresen aldetik ere beharra dagoela, ez? Beharra dago. Demanda dago, da, ikaslek nahi baldin badute, baina enpresen nahi ez baldin badute, o beharrik ez baldin badake, honek ez du funtzionatzen, bai? Elementu guztiek elkarrekin behar ditugu. Eta datu honek, behar hori badagoenaren adierazgarritzat hartzen ditugu behintzat. Eta, gauza da datua, baina gero zer, posi daude ikasleak, posi daude enpresak? Guk urtero inkestak egiten dizkiegu, ez? Neurtzeko, esperientzia ona izan da, balio du, ez du balio, enpresak nahi zuena lortu du, ez? Etekin atera diobe. Bai asko kurtsoko inkesten emaitzak izango lirateke hauek, ikasleak 8 baten bueltan, ez da gaizki, ez? Klasetan ez dugu notek ateatzen. Eta enpresak ere 8,7 baten egotea oso datu ona da. Eta uste honekin, valorazio global bat, ez? Ikusten duguna da, esperientzia dualak ez, lana topatzeko ikasleen ikuspegitik ez, lana topatzeko aukera paregabea dela, musua sartzen dabe enpresan, orduan dakixena eta ez dakixena erakusteko momentua da, eta enpresentzako ere, aukera ezin hobea da, lehen esan dute, bai, ez? Ez dakizu komentatu dezun edo jene komentatu duen, azkenean, integrazio denborak ere murrizteko aukera bada, bai?
mayoría de empresas dicen, sí, sabe mucho, pero ahora hay que enseñarle, ¿no? Le tengo que enseñar bueno, modelo honek ere albideratzen duna, ese sabe mucho de mi empresa, albideratzen du, eta bueno, integrazioa zehose behintzat mostea albideratzen du. Horren adierazgarri da, gure ikasleen langabezi tasa bajua dala. 6% baten gaude, oso azkenengo langaiko datuen arabera. Ingenieruen datua oso ona da. Ez dakik goren ondorioa da, edo beste hainbat faktore daude noski, baina datu bada. Gobetetasun maila oso altua da, bai? Eta uste dut puntu bat izan dela, duale esperientzia honek, rekonozimendu akademiko bat, izan alizatea, bultzada importante bada programa honi. Rekonozimendurik ez baldin badauke, una experiencia, siempre se puede valer, McDonald'sen lan eitea beti dago ondo, diru baten truke, baina McDonald'sen lan eiteak ingeniero bati, momentu hontan, zerbitzailaretan eitea bintzat, ez dotza gehiagia aportatzen. Orduan, dual edo lan egiteagatik kredito errekonozimendu bat egoteak, guri behintzat alde egiten digula uste dugu, eta modelo guztiari egonkortasun ematen diola uste dugu. Eta nire aldetik, hortxe, ez dakiten boraz pasana zen, baina... Moztuko zuta jazta.